Egunon, sail ofizialeko Le Weekend filma ikusi dugu, eta orain egingo dugu prentsaurrekoa. Buenos días. Egunon, Le Weekenden prentsaurrekoa egingo dugu orain, eta ofizialeko filma. Horretako dugu gurekin Roger Mitchell zuzendaria, baita ere Lindsay Duncan eta Jim Broadbent antzezleak, eta gidoilera Hanif Kureishi, eta ekoizleak Kevin Loaded. Eta nahi dutena da hasi zuen galderei erantzuten. Beraz, lehenengo galdera hemen lehen hilaran, mikrofono bat mesedez. Hemen txe. Bai, egunon. Galdera bat bi antzezlei, lehen da bizion gietorri. Eta, nik naturaltasuna handia ikusi dut zuen antzezpenetan, eta gustatuko litzaidake jakitea, nola iritsi zareten puntu horretara, hain naturalak izatea, iruditzen zait oso jende hurbila zaretela, eta oso naturalak, eskerrik asko. Hori egia esan gidoien agertzen da, zerbait da. Eta oso ondo aukeratu gintuzten, bai, gu honen aginelako paper hori egiteko. Eta gainera, egia da, gidoietik datorrela hori, eta barkatu, baina ez da ondo entzuten. Ez da ondo entzuten oso, bai, eskerrik asko. Bai, oso, Paris inguruan oso errez muitu ginen, oso talde txikia zelako, eta gero gainea lehenengo planoa ingenduena trena izan zen, Parisera goazela. Eta azken gauza izan zen, filmatu genuenak kafeko hori, beraz nahiko kronologikokineko antolatuta zegoen. Eta oso esperientzia organikoa izan zen, dena ondo antolatuta zegoen talde txikia ginen eta erraza izan zen. I agree. Ni ados nago. Galdera gehiago, mesedez? Han. Zergatik pertsonaia zergatik izan da hain ezkerrekoa, arlo politikoan, zegoen arrazoirik zinentzat da guionistaren edo zundariaren zat. Nahi duzuen entzat, nahi bat duzue, gidoilarientzat ezkerrekoak dira, eta beraz gure galdetzen dio zergatik aukeratu zenuen ezkerrekoak izatea antzezleak, eta ezakit beste alde. Nik egia esan, nik ez dut inoiz eta txirista bat ezagutu. Seguruen ez jarriko nituen argita garbi filman, baina, eta bai, nire lagun asko, eta Roger egia esan, pentsatzen dut ezkerrekoa dela. Nire bizitza alperrik galdu dut radikalen artean egia esan, eta ezkerrekoen artean, eta maoista eta troskisten artean pasatut nire bizitza, eta orduan, iritsi zen momentu egokia, kokatzeko horrelako pertsonai bat filman. Eta, hor samintasuna eta desilusioa denok sufritu duguna, oso egokia zen gaur egungo zinema egiteko. Gero gaina filman, harreman luze baten kontakizuna da, eta inevitableki bastentzera ideiak eta zure esperantzak kontatzen. Eta ni konturatu nintzen, adibidez, ze desilusioa zutan zure harremanean. Eta, bai, uste dut, bai, paisaia pixka bat zabalagoa dela gainera, eta ez bakarrik harreman intimoa, zerbait gehiago badago hor. Preguntas, por favor. Galderak mesedez? Sí, ahí atrás del todo. Han atzean, galdera badago. Ahí atrás. Filma egia esau izugarri gustatu zait, ikusi dudan gauzarik onena da, oraingoz, galdera bat bi antzezlei, bikoteari. Benetan, zaila izan altzen filmaketan, hain elkarrizketa onak egin dituzuenak,
Eta antzezlea, bueno, nien itzake joango hain azkar, Good. Ederki. Bai. Lehenago esan dugun bezala gidoia da. Gidoiarekin gustora bali mazaude sinestu egiten duzu, eta egia esan bai, bost bat egun egon ginen gidoia lantzen, lende bizi, irakurren genuen, tarandu genuen, bai, gehiena behintzat. Eta bai, kontua da sentitzen zarela gustora zaudela, eta elkarrekin gustora sentitzen ginela filma egitean. Sí, ahí en la primera fila. Bai, hor lehen hilaran. Kaixo, galdera da zuzendariarentzat. Filma ikusten ari nintzenean galdetut zenion nire buruari erabiltzen zenuen bikoteak gauza barregarriak egiten eta atzea eta horrean joten ginen. Oso divertigarri izan da, baina une jakin batean deprimentea zen, ze saiatzen ari ziren, ahalegintzen ari ziren berriro ondo ematen, baina ez zuten lortzen. Eta jakin nahi nuen zu benetan erabiltzen zenuen kontzeptu hau edo ez, edo bakarren izan nahi zen, edo nahi zenuen divertigarria izatea eta bakarren nire impresioa izan da. Ez, nik uste dut saiatu ginela, divertigarriena zena da zuk ikusi duzuna, baina nik uste dut nahiko miserablea zena gertatzen zena. Baina bai, nolabait erretatu nahi genuen ezkontide batzuk, eta bera alderdi ilunak eta argiak. Eta argi ilun horiek bai bata besteren ondotik joten dira beti, eta egiazko harremanean gertatzen den bezala ez da beharrezkoa, ez da harreman bat, 30 urte iraundituena da. Orduan ezkontzaren barruan dagoen ideia hori, Jeffek esaten du, Jimek esaten du, egon zaitezkela 5 minutuan gorrotota maite dezakezula pertsona bat, hori da giza jokabidearen bitxitasun hori erakutsi nahi genuena, eta transmititu nahi genuena. Eta kontraste hori eta testu inguru hori nahi egin genuen. Mesedez? Bestelanik galdera bat egingo dut. Entzun ditut bi kazetari komentatzen behien artean, hemen Godarden eraginak ikusi dituela, ezakit hori horrela den, Godarden eraginik dagoen. Godarden eraginik ote dagoen filman. No lo preguntan, pero yo les escucho. Ez dute, galdetu baina nik entzun diet komentatzen, kazetari batzuei. Bai, eragina du zenbait modutan, olatu berrian. Beraiek ikusten zituzten filmak ikasleak zirenean, eta prest zeudenean borroka egiteko, eta filmeko erreferentzietan Godardi erreferentzia egiten dio, bai, ikusten da hain zuzen ere, hotelean daudenean gelan, eta filma bukatzen da, nolabaiteko keinu bat egiten zaio, bai, Godardi nolabaiteko keinu bat egiten zaio, nolabait Godarden txertatuta dago. Bai, hemen. Hola, enhorabuena. Kaixo, zorionak. Jakin nahi nuke zergatik filma kokatzen den Parisen, zergatik aukeratu duzuen Paris elkartze hori egiteko bi pertsonai nagusien artean. Ingalaterran Parisia jutea asko zerrezagoa da eta ez Donostiara, edo beste toki erromantiko batera joatea, gu trenean joten gera eta oso gauza normala izaten da ingalesak romantikoki Parisia jutea. Eta Paris da beti, hiri erromantikoena da munduan. Eta, orduan oso toki egokia zen pertsonaien miseria eta poza ere erakusteko, bai klitxea antzeko bat da, ez? Eta horregatik egintzen, beraz, hasi ziren eta ara itzuli bertzuten.
Hello, hi. Kaixo, galdera bat Hanif Kureishi gidoilariari, ze uste dut film onenaren, parte onena nik uste dute gidoia dela. Eta galdetu nahi diot gidoilariari, Kureishi jaunari, nola landu duzun materiala, ze mundu guztiak daki, zure liburuak eta zure literatura ere bai, gogoratzen nahi zure liburuetako bat, My Beautiful Landred, eta gai desberdina zuen, baina uste dut film honetan estereotipo brillanteak oso onak dituzula, badagola nola bait, nolako zintzotasun bat, espiritu bat, belaunaldi horrekin zintzo jokatzen duzula 60ko eta 70ko, ez da bakarrik elkarrizketa onak daudela baizik eta zerbait gehiago dago sakonago film horretan, beraz pixka bat kontatuko diguzu pixka bat nola lan egin duzun gidoiarekin. Bueno, nik uste dut bidaia luzea egin duzula. Londretretik, bidaia luzea da. Pariseraino iritsi arte, baina Rogerrek eta nik egin genuen The Winter, The Builders of Suburbia, guk nahi genuen nola baite film gehiago egin eta kontakizunak egin, jende zarragori buruz hitz egin nahi genuen. Eta iruditzen zitzaidan, etzeudela pelikula nahikoak adineko pertsonei buruz eta beren bizitzak eta gure bizitzaren antzera gero eta interesgarriagoak dira. Urteak beteala eta film gehienak normalean gazteak agertzen dituzte, baita mitzen direnak eta gutako gehienak bizi gara nola baite urte asko iran duten harremanetan egon gara. Eta hori asko zere interesgarriago iruditzen zitzaidan islatzeko eta baita ere Rogerrentzat. Benetan zer da pertsona batekin egotea 20 urtean. Eta zergatik egongo zera hainbeste urtean pertsona batekin, eta zer gertatzen da bi pertsona horiekin pena merezi izateko aurrera jarraitzeko. Eta gero, zure seme-alabak handitu egiten dira, joan egiten dira, eta zu berriro pertsona horrekin gelditzen zara, eta zergatik gelditu behar duzu pertsona horrekin. Zer dugu orain bion artean? Egin behar dugu beste zerbait, edo elkarrekin jarraitzen bat dugu zin, izan barko luke arrazoia. Eta iritu zitzaidan, ezkontza, dela gai nagusia eleberrian. Eta, galdera nagusia mendebaleko kulturan eta ezkontzaren kultura aldatu eginda nire bizitzen zehar. Nire gaztean itzenen mundu guztia zegoen ezkonduta eta ezkonduta jarraitzen zuen, eta punto horrela zan. Eta nik, irudiak ikusi ditut, nire 40 urteko festa eta Roger egontzen, eta bikoteetako inork ez du elkarrekin jarraitzen festa horretan aturri zianak, beraz gu gara bikote bakarra, Roger eta nik bakarrik jarraitzen dugu, elkarrekin ditz egiten hainbeste urtean igar ondoren, eta galdera zergatik jendeak nahi duen elkarrekin jarraitu zer izan dute elkarren artean zer egiten dute. Irutu zitzaidan galdera oso importantea, hau da zineak konton hartu beharrekoa, eta gainera tono humorea erabilita posible bada. Bai, bada jendea, jendea komentatzen duena, izan daiteke etorkizun bat Before Midnight edo Linklaterren trilogia, ez dakize iritzi duzuen konparazio honekin, hau da Linklaterren trilogia horren jarraipenari buruz. What a good idea. Ideia ona izango litzateke. Asteburu The Lost Weekend egin genezakeen. Eta hemen Donostian egin genezake trilogia, ez dakit asko irango duten 3. filma egiteko, auskalo. Egia esan oso ondo pasatu genuela filma egiten. Eta gogo asko izango genukeen erakusteko nola egin genuen filma. Egia esan izugarri ondo pasatu genuen, hilabete egon ginen filmea egiten, horrelako film bat egitea, egia esan oso intimoa izan zen, eta
antzezleak esan duen bezala, Lindsayek esan duen bezala, esperientzia organikoa. Ez ditut Linklaterren filmak ikusi, antzekoak aldira. Beste batzuek aipatu dute, nik ere film hau, ez dakit, Woody Allenen antzeko filma bat, baina beste txiste batzuekin. Hemen, 3. hilaran. Bai, egunon. Galdetu nahi diet bi antzezlei zer errakarri zintuzten zuen pertsonaietan eta zuet gandik zerbait ote dagoen filman. Niri gustatu zitzaidan bi karakter pertsonaietan identifikatu egiten ginela. Bai, identifikatzen ginela, bai, meiken pertsonaian, nik entzuten nion elkarrizketak edo nireak osanik pieza osoa ezagutzen duen, identifikatzen nintzen pieza osoarekin. Eta orduan empatizatu egiten nuen bi pertsonaiak erakarren duten hasieratik bukaera arte. Eta hori lortzen duzunean benetan guztiz erakargarria oso arraroa da inbeste identifikatzea pertsonaia batekin puntu horretaraino. Eta bai, harrigarria da ere horrelako zerbait eskaintzea hain papel importantea nire adineko pertsonaia emakume batentzat. Eta gero Parisian egitea, baietz, besterik ezin zen ezaken esan, baina bai hori da Jimek esan duena. Baina bai emakume batentzat, ze hobetzen ari da pixkategoera, baina oso arraroa da film bat egitea gizon batekin. Gero gaina gidoia irakurri nuenean, lerro bakoitzean imaginatu nezake Lindsay nire burua nola egingo zuen eta baitaren nolakoa izango zen filma duela 2 urte. Beraz, divertigarria izan zen benetan, benetan zoragarria izan zen filma egitea. Galdera gehiago mesedez, han badago bat. Lole jaunarentzako galdera bat, mil esker, filmagatik, Loader jaunarentzat, mil esker kameo txiki horrengatik ez zenan, zuek, film asko egin dituzu elkarrekin, baina asko zerrezagoa da, industriaren barruan, Britaniako industriaren barruan, lortzea filmak egitea modota honetakoa hain zuzen ere, oso komertziala ez dela izango, multiples zinemetakoak. Hau da laugarren proiektua, Roger eta nik egin genuen, bat telebistan egin genuen, eta gero filmak egin genuen The Mother eta Venus. Nik uste dut beti gaudela, beti dugula eskuartean proiektu bat, eta naiz eta motel ibili prozesuan. Baina film hau benetan merkea izan zen. Esan dugun bezala oso modu errazen ingenuen, oso talde txikia 21 egunean. Nik uste dut 2 milioi euro baina gutxiago izan zen. Aurrekontua beraz, film hau egin genuen maitasun lan bat balitz bezala. Eta pres geunden lan egiteko. Modu horretan, modu txikian. Eta horregatik pentsatu genuen etzela zaila izango dirua lortzea, baina babesa lortu genuen Film 4ek lagundu zigun, pelikula asko egin dituena gurekin, eta BCIk ere lagundu zigun, eta baita ere The Cursonek. Britania Erresuma Batuan banatzaile gisa erakusten ezaguna dena, zinema finantza baino. Baina oso ondo doitu ziren zati guztiak. Britaniar industria honetan ikuste dut oso lan erakargarriak egiten dituela maila askotan. Eta uste dut oraindik ere guk egin nahi dugunan egiten dugula eta orain arte utzi indigute horrela lan egiten. Eta espero dut urte asko irango duela, baina film bat hasten duzun bakoitzean beti uste duzu zerotek hasten ari zarela. Hau da, proiektu berri batekin hasten zarenean, baina uste dut zorionekoak izan garela eta suerte izan dugula. Beste galdera bat Roger zuzendariarentzat. Eta castinga Jeff Goldblumen zen ikuste dut oso ondo egiten duela.
benetan, bueno, oso pozik nago berriro lanean ikusten dudalako, eta uste dut benetan gizon egokia dela zinikoaren egiteko, baina, bueno, ilusioa galdu duen gizon bat, baina oraindik ere amets egiten ari dela Europarekin, Amerikarra, bueno, nik uste dut Woody Allenetik aldentzen dela, baina, bueno, pelikula asko daude Amerikarrak Parisa joten direnean. Beraz, hori izan da zuere lehen aukera, onola? Bai, bueno, bai, hemen kontua da gu elkartu ginela Jeff Goldblumekin eta bigarren partean mozkorra dago, eta hori da lehen estena, eta orain bizitzen ari da kartuzko kutxa batean eta homeless bada. Bueno, ni Jeffekin egin nuen filma duela 2 urte, ezagutu nuen eta oso majoa irutu zitzaidan. Eta orduan Jeffentzat idatzi genuen ikusezak zuen bezala. Eta bai, Jeffek esan zuen, oso pozik zegoela, Parisa etortzea, 3 egun besterik etzen egoen, baina ematen zuen, denbora guztien egon zela ze tipoa oso sendoa da, kolore asko ematen dio pantailari, eta filmatzean bukatzen ari ginenean, oso divertigarria da egiten duen guztia, egiten du oso gogo handiarekin, nire etxera etorri zen, nahi zuen ohitu, aurrekin ohitu nizuen, aurrek izan nahi zituen, eta bere neskarekin etorri zen, aur txikiak ezagutzeko, nire etxera etorri zen, eta 3 ordu egon zen, hor aurrekin, eta historia kontatzen, nire 4 urteko alabarekin, eta bera azten denean, eta ikusten dunean Jurassic Park esango du, aia, zein da tipo hori, niri puina kontatu dizkidanak 4 urtean dituenean, beraz tipo oso berezia da, Jeff Goldblum, eta asko maite dugu. Galderarik bai, más preguntas, por favor. Pues si todo el mundo está satisfecho. Denak pozibalin bazaudete, eskerrik asko.